bueno, persona guztientzako pentsio duinak nahi ditudalako, bai oraingoentzako eta bai atzetik datozenentzako. Eta zer da eskatzen duzuena? Bueno, eskatzen dugu guk plataformatxo bat daukagu duintasunak eta hoien artean daukagu IPCA zai aplikatzea urtero pentsio igoeran 0.5 eta horik alde batea utziz, galdutako urte hauetan galdutakoak rekuperatzea, 1080ko pentsio minimo bat, hori Europako Karta Sozialak bideratzen duena, eta gero, bai hegoaldean, bi administrazio autonomikoetan, seguridade sozialeko kompetentziak gure ganatzea, eta kutxa bakar famoso hori abortu eta gure ganatzea. Eta uste duzu, PPk eta EAJak egin duten akordioa pentsioen inguruan nahikoa dela? Ez da urrutitik ere, ez. Azkenean da, euren arteko komponenda bat, ikusten zutelako pensionista asko eta asko, eurei jarraitzea dudetan jartzen ari zielako. Ez dut uste pensionistei eraginik izan dienek, zerbaiten pausoa bada, ze azkenean bi urtetako IPCA garantizatzen dute, baina bi urterako bakarrik. Eta hortik aurrera, dalako lege sostenigarritasun lege hori urte batzutan atzeatzea, baina guk eskatzen duguna da hori ezabatzea, eta lan erreforman bai zoek, bai pepek, PNV-ren laguntzaz, egindako lege hori danak alboratzea. Gaur jende asko dago hemen, baina uda dator, eta ez dakit, aurrera begira ere jarraituko duzu manifestazioak egiten eta borrokan. Dudai gabe, orain momentun plataforma hori lortzen dugunean beste helburu batzuk izango dira, eta duintasunak baditu pentsioz aparte beste menpekotasunari buruz, eta beste zerra batzuk ipinitza badauzka, eta orduan, hau lortzen dugunean, ikusiko dugu noizko, baditugu, zer egina baditugu. Zer eskatzen dugu, ni behintza eskatzen dut, duintasuna sueldo bat denontzako. Emakumentzako, gaztentzako, dirua ez duten entzako, banatuen behar da dagoena, dirua badago. Orduan, duintasuna ondo bizitzeko, duintasunarekin, bakarri dut eskatzen, hori da eskatzen dudana. Bereziki emakumeek kobratzen dute pentsio txikiagoa. Batez ere emakumeak, egia da, batez ere emakumeak bakarri bizi direnak, lan egin dute bizitza osoan, baina ez dute kotizia duko, eta horiek ere hemen bizi dira eta bizi behar dira dignamente. Gaur jende asko batu da hemen, espero zenutena? Ba, ni uste du baietz, nahiz eta eguraldi txarra jente dexente biltzen gara hemen. Horain gu da dator eta aurrera begira ere jarraituko duzu mobilizazioekin? Ba, bai, lortu arte bai. Batzuk, asko, ni pentsatzen dugu asko, garela horretan, horri lortu behar dugula. Batez ere hemen, Euskal Herrian, dago dirua hori lortzeko. Dirua dago, ala, nola banatzen den, ja igual ados ez gara jartzen. Batzun eta bestin artean, baina dirua badago, eta gu eskatzen duguna, dignamente bizitzeko pertsona guztiak. Ez da nahikoa EAJak eta PPek egin duten akordioa pentsioen inguruan? Netzako ez. Hori da, horrek demostratzen du dirua dagoela. Pizkata horreagoenago ez dala dirurik, eta akuerdo egiten dute eta iritsi da hortarako. Ni ziur nago eta dago hor datu batzuek irabetzen dutenak dirua dagoela. Eta orduan hori lortu arte gu behintzat jarraituko dugula borrokatzen. Pentsión mínima, 1080, pentsión mínima, 1080. Pentsión publikoa, defenda ditzagun! Pentsio publikoak, defenda ditzagun! Pentsio publikoak, defenda ditzagun! Erretiratuak, murrizketarik ez! Ez, murrizketarik ez! Enez denei, iniata lau logei, gutxi enez denei, iniata lau logei, gutxi enez denei, iniata lau logei, Ustela, glurpera! Ustela, glurpera!
konbentzitu eta konprometitu behar dugu. Erronka handi bat dugu gure aurrean. Pentsioen sistema publikoa bermatu eta hobetzea. Ezinbesteko tresna baita, gizarte kohesioa finkatzeko eta indartzeko. Hau da, bizitza duin baten beharrezko. Baldintza, ziurtatzeko pentsiodun eta langile guztiei. Beraz, proposatzen dugu, pentsio publikoak babestu behar dira. Pentsiorik ez kobrezari atalazetik beharak euskadi, gutxieneko pentsioa 1.000 euro. Bideragarritasun faktorea indargabetu. Pentsio pobrea sortzen duen enplegua prekariari hori ez.